Jadanik, Euskal Herria Bildu errealitate sendoa eta erreferente argia da Tolosan. Bilduren eta Aralarren artean 4 urtetarako egin genuen udal akordio politikoaren garapen positiboak bere emaitzak eman ditu. Urte hauetan izandako esperientzia positiboak, udaberrian egingo diren udal eta foro hauteskundetarako antolaketa eta erreferentzia Euskal Herria Bildu izan dadin albideratu du. Eta proiektu hori bideratzea izango da ondorengo hilabetetako erronka. Herritar askok Euskal Herria Bilduren printzipio eta helburuekiko atxikimendua erakutsi dute, alderdi politikoen esparrua gainditzen dituena. Euskal Herria Bildu ez du izan nahi alderdi politikoen bategite hutsa. Proiektu politiko bat da, burujabetza osoa eta justizia soziala helburu duen proiektu politikoa. Ez dugu zalantzarik, gure herriko gizartean nagusi diren borondateak, nahiak, asmoak eta proiektu aurrerazaleak biltzeko gaitasuna izango duen proiektua bilakatuko dela. Ondorioz, Euskal Herria Bilduren jarduna ezin da geratu alderdien esparrura mugatuta. Euskal Herria Bilduk 4 indar politikoen egituretatik haratago, oinarrizko printzipioekin ados dauden herritarrei politikoki parte hartzeko aukera eskaini nahi die. 2015ko udal eta foro hauteskundeek abagunea aproposa eskaintzen dute Tolosan, Euskal Herria Bilduren eskutik proiektu berri hori eraikitzen jarraitzeko. Ari gara, hori da gure leloa, Tolosan ere ari garelako proiektu berri bat arilkatzen. 2015ko udal eta foro hauteskundeak prestatzen hasteko prozesua martxan jarri dugu, eta prozesua gidatzeko Euskal Herria Bilduren talde eragilea izendatu dugu. Talde eragile horrek gidatuko eta koordinatuko ditu hauteskunde prozesuan beharrezkoak diren urratsak. Halaber, batzarrean arloz arlo, azken 4 urteotan Tolosako udalaren kudeaketan egindako lanaren balorazio autokritikoa egin dugu. Batzarkideok 4 urteko gestioaren balantzea onartu dugu, izandako indarguneak eta ahuleziak, ondo egindakoak eta egitear ditugunak identifikatu ditugu, baina batik bat aurrera begira burutu beharreko aldaketak, zuzenketak eta hobekuntzak azpimarratu ditugu. Arloz arlo egindako ekarpenak 2015 urteko udal eta foru hauteskundetako programan jasotzeko konpromesua hartu dugu. Egiteko horretara dei egin nahi diogu Euskal Herria Bilduren proiektu zabal eta eraldatzailean parte hartu nahi duen tolosar orori. Horrela, Euskal Herria Bilduren egitasmoan parte hartzeko aukera eskaini nahi zaie. Batzar horretan, hauteskunde prozesua abian jartzeko lantaldeak eta ildoak aurkeztu dira eta bertaratutakoei lantaldetan integratzeko eta prozesuan esku hartzeko parada emango zaie. Talde eragileko kideak zeintzuk diren, Mikel Arrese Igor, Iñaki Zabalbitia, Antxon Izagirre, Iraitz Garitano, Karmele Elizaran, Zigor Agirrezabala, Álvaro Atorrasagasti, Iñaki Helduaien eta Onintza Lasa.